amaitzera, Iaski, azken aldian ez da beste konturik. Minuzeko zakua. Zakua eta zakua. Zakua etengabe gora azten ari delako. Kopuru historikoak. Luzaro dara maia gure alboan ere. Maitasun berezioa diot zaku honi. Bai. Horregatik idatzi diot, konposatu diot olerki bat. Oda bat zakuari. Irakur errezitan ezake. Bai, mesedez. Zuen baimenarekin. Eskada urduri nago. Zuek ere bai, seguruenik. Honela dio. Zakua. Zakua. Denek sartu nahi dizute eskua. Eta dastatu gordeta daukazun zukua. Zakua. Zakua. Etxera zaramatzana izango da. Zorionekua! A ver, honek merezi dau? Guau, ez izango da, guau! Zorioneku bi, orain! Bueno, poesia. Pizka bat, bakizu, hori ere, bai. Ez daigu ezer falta. Aitor eta Paul, nola gainditu hau, ez da? Zakua eskuratuta. Begira, oso poetikoa litzateke, gaur, laugarren saioan, zuek zakua eskuratzea. Bai. Zuek hortarako prest, ez da? Bai, bai. Zuegatik ondo. Bueno, 573 euro, irabazi dituzu, Ze proiektu horrekin, ze hori zuena da? Bueno. Printzipioz, non baitera joan jatera, eta gero... Jatera. Aurreztu. Baskaltera. Moko finak zarete, ustean zaizue? Ez. Ez. Bale, joango zarete orduan hamburguesa zarba jatera, eta gero diruarekin ikusiko dugu zer egin. Laugarren saioan, zakua, kaso bai, Ia ba. Animo bikote, sorte hon. Idoia eta Julen aurreko miluzen iritsi zineten, bigarren saioa, finalera iritsi ez momentuz dirurik ez, Idoia, baina ja lekutsu hartuta miluzen eta gustora, ez da? Prest. Prest, zetarako prest, Julen, gaur. Zakuaren bila ere, bai. Zakuaren bila. Gure morrofinagoak dira, Bera, barkatu. Bai, ez da? Bueno, oso ondo, inguruen, bertso eskolan eta zer, pozik, aurrera egin duzuelako. Bai. Bai, dana pozik, dana zegoei begire. Begira, moko finak, Julen, ze jatetxetara joango zinateke gustora, badukazu bat ematorrela, begiz jota edo? Ba, igual, berasategi bat... Baina hau negoziatu behar dugu, zen iniz gehiago, sagardotegi... Bai. Bueno, prezioak ere gora egiten ari dira, beraz. Igual baliokidea. Eta bia nahi, Iñaki eta Joseba, Ruiz de Gordejuela tarrak, zaberriketarako abizena gainera Bilbotik. Ongi etorri bikote? Eskerrik asko. Zer moduz? Ondo, gogotxu. Ondo. Beste galdetzen diegu, nolatan elkarrekin, zuek ganaiak zarete? Derrigortuta. Derrigortuta, Iñakik derrigortu du Joseba miluzera etortzea, edo? Egoerak. Vale, baina iniziatiba ekimena norena izan da? Biona. Biona, Hau bat ezera bakita. Oso ondo, bueno... Antzarako zile, Bai? Iñaki, nahi ezarra zeu. Bai. 20 urte, 18? Joseba, zuk. Iñaki ari da enpresen administrazio eta zuzendaritza ikasten. Joseba berriz medikuntza bidetik, esan diot Ilaski, Joseba dauka segulako ahotsa. Mila esker, baina ez Uste? dut uste. Eta esan diot, medikuntzarena ondo aterako ez baliz, honen irratian ere batzuk ari gara, ahots kaskarragoarekin ere, karrera egiten. Ondo. Gero bulegota hitzen gogu. Begira, momentuz gaur, aurrera egiteko asmoa edo zuzenean zakuaren bila? Utzi medikuek behar duz eta, hori egia da. Utzi medikuek behar duz bizitzan eta. Bueno, danetarik egin liteke. Apurka, denetarein pasa fase zea lortzen dugun, eta gero ja sakoaren bila. Oso ondo, mutilek. Ondo, bikote, animo. Eskerrik asko, etortzi erren. Kontusatxuak, kendu hau, eta astera goaz! Poesiarekin azten da bat, eta gero, haizu, ezta? Bidaiatu egingo dugu, azte pareak osatzeko momentua. Holan, hiriren bat, lekuren bat, asko gustatu zaizuena? Bizitzan, Aitor Paul bertan egon zaretenat, esan zide, ze ondo. Mallorca asko gustatzen zait. Begira. Paul? Kanada be, bai. Egon zera? Bai. Ze ona? Ondo lego, ez. Guau, ze ona. Bai, oso ona. Ba, guazen, plaza ezagun hauek, munduan zehar bidea egituko dugu, plaza ezagun hauek, zeiritan dauden, kokatzera, guazen, denpora. Piazza del Herbe. Verona. Sondo. Alexanderplatz. Berlín. Yema Elfna. Marrakech. Bai. Desfilaren plaza. Iruña. Ez. Gazteluko plaza. Iruña. Bai. Merdeka plaza.
Kuala Lumpur. Zoragarri. Desfilearen plaza. Varsovia. Bai, horixe. Ana Paul. Bai, Iazki askotan ere gomendio modura ematen gaitu. Errazenetik abiatu edo, baina Gaztelu plaza Iruñekoa utzi dugu pixka bat amaierarako. Doktore, Aitorrek eta Paulek konfiantza bat zuten, sobera. Horregatik hasi gara Piazza del Herbetik, Berona, egia da, hizkuntzak ere laguntzen zuela hemen. Alexanderplatz Berlinen, plaza nagusia bertan, udaletxea hiriko eraikin altuena, mundu mailako erlojua ere bertan kokatzen da. Merdeka plaza izenekoa Kuala Lumpurren, desfilearen berriz Varsovian, eta Hema el Fna izenekoa Marraketxen. Eta zuek plazara, 60 puntu! Pasando! Idoi eta Julen, bidoietzen jarraituko dugu, hola, leku bat, gustuko, daukazuena. Lekeitio. Lekeitio? Ondo, bai. Oso bonita, bai. Iruñetik lekitxora eta bitu zaldaketa. Zaldaketa derra, hori da. Eta idoiak? Edo zein. Vale. Edo zein. Vale, nordu maira, hartu lekue, idoia mesedez. Ba, kaleekin egingo dugu jolas. Agur. Kaleak, kale ezagunak. Non, zei ditan dauden, guazten denpara. Ramblak. Bartzelonan. Oi. Uztailaren 9ko etorbidea. Buenos Aires. Oso ondo. Lombard Street. San Francisco. Zoragarri. Abbey Road edo. Londresen. Kaoshan. Bangkok. Eta Sheikh Zayed. Dubai. Idoia torri, oso ondo. Ez agi ba, Julen. Probaren berri izan eta esan duzu, agur. Zugu bat ere asmatuko eta denak lehenbizikoan. Abbey Road, ezinbestekoa, estudioa ere Beatles-larrena bertan baitago, Londresko kalea Uztailaren 9ko etorbideoa Buenos Airesen dago, eta munduko zabalenetakoa da, 140 metro zabal, segulakoa. Lombard Street izenekoa San Franciscon, hau Maldan, sigizagatxua, pelikuletan eta askotan ikusia, Ramblak Barcelonan, noski, Kaosan izenekoa Bangkoken, eta Sheikh Zayed Dubain, zuek ere baduzu kale bat. 60 puntuen kalea, oso ondo! Iñaki, Joseba, lanean hasiko gara. Bueno, iriei buruz berbetan gabiltz. Bilbo bada niretzat bitu benetan, Bai. Nire leku ez munduko leku gustukoenetaikoa. Bilbon beti ondo. Oso Esango ondo, dugu. bai. Iñaki, Joseba, bertatik zatozien. Bueno, hiriburuekin egingo dugu jolas, baina herrialden hiriburuekin. Vale, nordue, Maira. Joseba hartu leku mesedez. Ba, ez dakitz geografia kontuetan zen moduz, Iñaki? Bueno, Saiatuko gara. Bueno, ez oso ondo. Moldatuko gara, vale? Ondo. Zorte onden para. Norvegia, Oslo. Filipinak, Manila. Armenia, Erevan. Wow. Txekia, Praga. Angola, Luanda. eta Nigeria. Abuja. Aupa! Bueno. Iñakik apal. Bilbotar batentzat harri-harriki, esan baitu. Ikusiko dugu, eta Joseba bestatetik ez, oso ona da. Oso ona, geografian oso ona da, bai. Bereziki ona hortan. Bueno. Itzi esaten bat. Iñakiri, Madagaskar? Antananarivo. Bai. Zeira. Nik hori bakarriko dut, ja. Antananarivo. Badakigu hauei ze final ez jarri. Dagoeneko. Nigeriako Abuja, Filipen eta Manila, Armenia, Erevan, Angola, Luanda, Txekia, Praga, eta Norvegia, Oslo, oharretan dator. Fabian Stang, omen da Osloko alkatea, gau bero ikusten gaitu, bezarka handi bat. Eta 60 puntu, zuentzat. Oso zalea, Oslo zalea. Bueno, isil-isilik orain, Idoia Julen, nor bidaliko dugu, lehenbiziko bikotetik, Maira. Betikoa. Betikoa, eta bera da Paul. Bai. Paul, ondo? Ba, ikusi beharko. Kiroltasunez deitzat ez da, izendapena ondo hartu du. Ia, puntuak ere lortu ditugun, denbora. Sudurra, Penintxula, Espainia. Sakatu. Maroko, Paul, sakatu, hori da, hor bai. Penintxula, Maroko, Menorca, Afrika, Antartika. Oso ondo hori bai. Beste marrazki bat. Egia, kamera, radarra. Ez? Objetibo, Ondo? objetiboa, zaborrontzia, birziklatu. Kontainerra. Kontainerra. Zaborrontzia, oso ondo.
Ia, Imintzioka. Futbolaria, ostiko eman, errugbia, estadioa, futbol zelaia, bai. Azken bat? Fina, josi, espagetiak, jostaria, Ia, Paul? orratza, Tira? artilea, Ez. puntu egin, Ez. Paul, beste modu batera? Bai, Paul? bolak egin, ez dakit. Kartu edo? Bai, imaginatut, Alambriek. Paul, dendara joan eta baukazue... Hau alambre pizka bat. Alambre. Zakit, askotan, mendian eta txarrantxak eta izaten dira. Bai. Gira, egia da, gainontzean. Sondo, Hartu eta pasatu zu kazpitik ez zuganetik. Ni gainetik, Hankak aurrera zuzenean, eta hori da. Irurogei puntu, oso Ondo. ondo. Ruiz de Gordejuelatarrek erabakiko dute orain. Idoia edo Julen. Joango da. Idoia. Idoia, oso ondo. Zuk ere bihozka bat, edo? Ba, osea... Bueno. Datorrena. Datorrena. Ba, datorrena Idoia da. Eta ea zenbat puntu berarekin. Demora. Ia ba, Imintzioka. Zaldiz, ibili, korrika egin. Bai, Idoia, ondo ari zara. Saltoka ibili. Zer... Txirrindula. Bai? Txirrindula ibili. Txirrindula ibili, txirrindula hitz egin. Txirrindula. Bai? Portu bat igo. Ez. Ez. Aldatu, segi. Ondo ari ginen, Julen? Marrazten. Irrifarra. Zu, ni, burua. Kontuz Imintzioekin. Pertsona bat. Gizakia. Gizona, emakumea. Bale, eguzki hartu. Bai. Solariumean. Oso ondo, solariuma, bai. Imintzioka bestea, Idoia, asmatu barra dukagu hori. Ja. Bale, txirrindulan, ibili. Bale. Bale. Zer, ez. Mendia, portua igo, Ez. txirrindulaz. Agur. Zer da? Ondo hori. Denporarik ez daukagu. Bizikleta estatikoa. Ai, ama. Ni etxea, oino. Etxea, bai. Bai, Idoia geldik. Kiroldegi barruan, bai. Zehaztu, Bertan, bai. geldirik. Bah. Solariuma. Tira, eguzki pixka bat. Zeo zer, Bai. izpi batzuk, 20 puntu, zormarka gailura. Iñaki eta Joseba. Dietatik bat bereziki trebea Imintzioka marrazten. Oso trebea ez, baina, bueno, ni jununaz. Ba, Iñaki, bai. Hartu lekua, lehen ere esan dugu, bueno, geografian ez bereziki trebea, baina munduko hiri eta hiriburu guztiak izkit. Marrazten ere trebea da, Joseba? Ez hainbeste. Ah, begira, ikustagun, demora. Sakatu. Oina. Oinetakoa. Bai, eta? Zertan ari da, Joseba? Garbitu. Vale. Orratza. Ez. Botea. Betuna. Bai, Tuna, bikain. Marrazten orain. Lurra. Hilerria. Oso hotz, Herribosoma. Bai, imaginatu, herri oso ma. Dakit... Zer da hori? Irribarrea... Marrazoa. Ondo, Arraina. Oso ondo. Kobra. Oso ondo. Hau beste marrazki bada, Joseba? Pertsona, aurpegia, bibotea, musukoa. Maskarilla. Ez. Musukoa. Hor ja, gerturatzen ari gara. Zer da hori? Soka. Txakur bat zen. Ez. Eta txakurrak ahoan mozala edo. Bai. belarritxu batzuk, etxala pertsona adierazteko, ondo bestela. Denok ere jakin mina, Iruñeko ikusleek bereziki, ze hamburguesa zen hori, Iñaki? Hamburguesa bat zen? De construcciona. Bi aldeak horrela tankerakoak, Bai, edo, es bata que- biseagoa.
Tira, igual Bilboan alakoa jate dituzte. Parkatu, esan kobra ze pasador? Esperientzia propiotan oinarrituta? Ez. Nola, ba. Lagun batik eta eko. Ez, kontatu didateta. Hori. 40 puntu, pasuet! Lagun bati, behin. Ze beldur, kobra batek egoera danatan, esango dugu. Itz eskutua, bale, aurre hartuta, mutilek, Aitor, gogoz. Bai. Venga, guazen. Oia, abiatu data. Bai. Maira due, eta ja, denpora ere garrantzitsua izatetena, guazen, denpora. Tabakoa. R. Bikain. Hilabetea. Urtarria. Azaroa. Abendua. Iraia. Urria. Vale. Paso. Nagusia. Txikia. Semea. Paso. Paso. Boligrafoa. Arkatza. Urdina. Bik. Luma. Pergaminoa. Paso. Paso. Ordenagailua. Boa. Pena, Bai, urbil egon gara, tinta. Barruan tinta izaten baitu. Bai, oso Gero hurbil egon umea, gara, bai. bihurria da, Txikia, esan du umea da txikia, baina ondo, R eta urria, biak barrura, 40 puntu! Idaia eta Julen, zegoen txanda, hitz eskutuan, nordu maira. Idaia. Bagoazen, eta ia asmatzea ditugun, Julen, konzentratuko gara. Ez dagoen arteko konexioak martxan jarri, goazen denpora. Urte betetzea, Urtea. festa, Kandela. paso. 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 Indartsua, Giarra. kontrakoa, Aula. No, amonari, Musu. etxera, Oparia. joan, Bizita. bikain. fandangoa, Jota. pertsona, Dantzaria. Ondo. paso. Ondo. Bai. Azerakoak ez ziren bereziki samurrak eta hor urte betetze ospakizuna behar genuen, baina aula, bisita eta dantzaria. Gora zuek, eta zuen amonak, 60 puntu! Iñaki eta Joseba, zegoen txanda, hitz eskutua dator, zela manatu dituzu ez ere gineak? Neuro nahi asmatzen dago. Venga, Iñaki, hartu leku mesedez. Banaka. Amaitasuna, hemen. Bai, izaten dugu guk, Hori. gogoe anaien artien gero kode ezberdinak egoten dielako. Ia zer ateratzen dugun garbi. Guazen denpora. Eguena. Bai, sinonimoa da. Peronea. Tibia. Bai. Oso Paso. Itxusia. Guapoa. Bestea. Polita. Bai, Zelaian. Futbola. Baskaldu. Kampina. Ingelesa. Scout. Paso. Scout. Indautzu. Paso. Parlamentua. Zinegotzia. Kongresua. Senatua. Oso bai. ondo. Paperezko. Folio. Ondo, Iñaki. oso ondo. Bai, eta azera izana baldar txamarra pena, beste 20 puntu hor, osteguna, asteazkena eta ostiralaren artean baitago, baina tibia, polita eta senatua ariketa polita zuek ere, 60 puntu! Ondo, Eta markagailuak nola duten ikusiko dugu 60 puntu. Ditugu, Plentziako markagailuan, Altsasu Iruñea, 140, Bilbo 160. Berdinketa, gitxi gora bera. Orduen alegindu beharko gara geuriek asmatzen eta erreboterik badau, oso garrantzitsuak izango dira puntu guztiak. Arna sartuko dugu, Aitor, hasiko gara? Bazen, lehenengo taula, denpora. Mendekatzailea, Lapurdin. Aspertzailea. Dastatu, iparraldean. Murtxatu. Blai egin, Erronkarin. Kirika egin. Mendekatzailea, Lapurdin. Aspertzailea. Dastatu, iparraldean. Murtxatu. Blai egin, Erronkarin. Txitxakatu. Urtebeteko bildotxa, Eskoriatzan.
Arpientoa. Apala, humila. Arazia. Begiratu, zelatatu. Kirika egin. Zentzu gabean agarni zen. Txitxilinborlas. Aupa! Ondo hasi da Aitor, eta nola borobildu ariketa Paulek etzaret ez duek bereziki txitxilin borlazak, eh? 1 puntu! Oso ondo! Oso ondo! Ba, egin dute euren zeregina. Aitorrek eta Paulek, Idoia Julen beste horren beste. Idoia, 2. taula. Denpora. Nortasun gutxikoa, ondarroan. Kuzkurra. Nortasun gutxikoa, ondarroan. Moldanga. Iñaki. Nortasun gutxikoa, ondarroan. Mamala. Berehala, instantean. Aikoan. Pertsona arretagabea. Moldanga. Nortasun gutxikoa, ondarroan. Mamala. Berehala, instantean. Aikoan. Pertsona arretagabea. Ababa. Aitor. Nortasun gutxikoa, ondarroan. Mamala, Berehala, instantean. Aikoan, Pertsona arretagabea. Kuzkurra, Traketxa, Busturialdean. Koskatua, Nortasun gutxikoa, ondarroan. Mamala. Berehala, instantean. Aikoan. Pertsona arretagabea. Kuzkurra. Traketxa, Moldanga. Moldanga! Hori falta izan zaigu gerak ere traketx izorren bila. Eta puntu gutxien behar zituenak irabazi. Beste 30 bikote! Iñaki Joseba. Eutxiko diogu, 3. taulari. Venga, guazen, sortean, denpora. Borroka, liskarra. Peleuka. Ez deusa, ziztrina, luzaiden. Pelemesa. Borroka, liskarra. Peleuka. Ez deusa, ziztrina, luzaiden. Espa. Aitor. Borroka, liskarra. Peleuka, Ez deusa, ziztrina, Zapotzekoa. luzaiden. Zapotzekoa, Borroka, liskarra. Peleuka. Ez deusa, ziztrina, luzaiden. Botiga. Inbidia, Gipuzkoan. Pelemesa. Idoia. Borroka, liskarra. Peleuka. Ez deusa, ziztrina, luzaiden. Botiga. Inbidia, Gipuzkoan. Espa. Asmoa, ametsa. Pelemesa. Kolpea, Morgan. Zapotzekoa. Hau da askotan triboaren berbetan gertatzen dena. Segundo gutxiren faltan markagailuak nola irauli Idoia bikain, 5 zen erantzun da, 50 puntu. Eta markagailuak, komela geratu zaizkigu, Aitor Paul 280 puntu zuen markagailuan. 180 Idoiak eta Julenek, Iñaki Joseba 160 puntu. Eta aitortuko dugu, ez da beti ere alakorik izaten, baina gaur bereziki, pena handia Iñaki eta Joseba, Ruiz de Gordejuela anaiak, gehiago ezagutu nahi genituelako. Eta hortarako gogoz geratu gara, bikote oso jatorra, oso bizkor eta oso fin aritu zarete gainera. Ez dakit, aurrerantzean berriz ere topo egiteko aukerarik non izango dugu? Bai, igual, menos, tabe. Bai? Alba da. Iñaki Joseba, bai, penaz geratuko gara. Bai. Anaizek izaten dielako gero. Oso maitagarriak eta... Gauzazko dabilako hemen. Zer da, etxetik eta Iñaki Joseba miluzetik gehien gustatzen zaizuena? Ba, igual itzu eskutuko froga. Bitu? Nire be. Bai, Ondo aritu zarete. Eta zer duten zari, danak ikusten familizen eta? Bai, eta kendu volumena eta guk praktika. Eta penaz, hainbeste praktikago egiteko. Nabaritu da, Erakutsi zui, erakutsi zui, Ondo aritu zarete, hemendik aurrera jolas egingo dugu gu hemen eta zuek etxean zaudetela. Eta esandakoa, berriz ere topo egiten dugun, Joseba, medikuntza ateratzen ez bada, irratia, esandakoa. Vale. Ados, bikote? Bikote, eskerrik asko! Mila esker! Aurrera jarraitu horretik, geldialditxo bat, pasta jatetxe batean. Oso ondo. Zale gutxarra, Beti dator geratzeko, ondo, geldialdiak Eta bizitzen egiteko. geratzeko ere bai. Orain, zer eskaintzen duten oso argi ere ez daukagu, hause irakurri baitugu jatetxean. Entzun, Asteleen eguz dira, ostirala, oporrak izan ez. 3 urte behiko aurrak doan. Ezakigu noiz dagoen zabalik, Igual da marketing estrategia bat. Beti joan, ezakigu eguz dira, zabalikote dagoen, edo ez. Eta gero, 3 urte behiko, bueno, behiak baino izango dira, 3 urte baino gutxiago dituzen aurrek janaria doan dutela. Dena dela, joango gara. Eguz dira, edo ezakigu egunetan? Itzultzaileen neuronalek duten mailarekin gaur egun, Sekulakoa. Bueno, zerotik hasiko gara, 2. fasera sailkatuta.
segunda gaur, ez gu dira, hostiala, izan, ezik, ez dakigu. Bueno, zemoguz botilek? Ondo. Ondo? Zailkatuta? Idoia Julen? Zailkatu gara. Liorrada. Ondo. Bigarren bizitza hasten da, haupa. Lehen larri zineten Idoia eta Julen, eta zuen despedida ere aurre ikusten esan baruen, Julen da, Miguel Luzen orain arte izan dugun lehiakide espresiboenetako bat zalantzari gabe. Osondo da hori, Ze hori. Isilek ere gauza asko esate ditu, pinu asko, eta hori ustiatuko dugu gaur saioan zehar, baina Aitor eta Paul zuen txanda. Orain, definizioak, lehenbizikoa zuretza Aitor, bai? Ia, bademora. Interneterako egiten den telesaila. Websaila. Bai? Boz bidez aukeratutakoa. Boz bidez. Bai. Botoak eman da gero, aukeratzen duzu. Eta berari esaten zaio. Bera da, hautetxia, larruazalean, paperean edo egun batean gertatzen den tolesa. Bir, Irakurri ondo? Gierra, Larruazalean, toles dura. Biurria, Zimurra esaten zaio horri. Kreditu gisa mailegatutako diruagatik ordaintzen den diru kopurua. Interesa. Osondo, Araban, kuadrilla. Eta Nafarroan. Bai? Nola esaten zaie? Mindlea, Aitor? Maindarea. Maindarea ez? Merindadea. Biasmatuta 20 puntu zuen merkagailura. Antxon, zu poeta zarala, zure aholkua beharko nuke. Bitu, lagun batek esan hori, kendu tximurrek? Da izan dut, bakizu zema barre egin behar da tximurra hau, lortzeko. Hori ona, Hori oso na. Zalantzari gabe. Zer nahi duzu, zimurrei eskainetako olerki bat? Igual, eta holan... Dinot, neure ideia nabrera egiteko. Ez pentsa, horrelakoak idazte ditut, lau egun eta idazi dauzkat, ja, usiko zu, ingo izut bat. Bizkor. Idoia Julen, Prest. Oso ondo. Prest, keinu batzuk eta egiteko, Julen? Nola ez, oso ondo. Keinuen magoa, lehenbizikoa Idoiaren, zat? Bai? Demora. Batzuena ordu txikitan amaitu ohi dena. Ordu txikitan amaitzen da... Parrana. Oso ondo. Aktore famatuenek ere tarteka egin behar izaten dute. Kastina. Olatuek eta oilarrak aman komunean dute. Gandorra. Oso ondo. Irudi geometrikoa. Erpina. Ez? Eremua. Ez? Erronboa. Hori bai. Ondo pentsatu. Hausnartu. Baina esan. Miatu. Ez, ondo pentsatu. Hausnartu. Beste modu batera. Ez da gitu. Meditatu. Zenbait filmen neurria. Luzera. Laburra. Laburra, hori bai. Zerbaiten errekonozimendua jasotzea. Errekonozimendua edo... Horea... Ez, azasita. Ja. Aitortza! Bueno! Bost asmatu ditugu, 50 puntu zuen merkagailura. No. Meditazio egin berko gunok eroglifikoetarako. Seguru egin zule? Bai. Zu jantzia zauz gai honetan. Zuzen, bereziki horretan. Ez da erraza, Ez dut egin inoiz. Ez. Eta aholkatzen dute. Meditazio lan apurtxu bet lasai. Ariketa modura esan. Aitor rehizu? Bai. Lo egiteko, bai. Lo egiteko, Bai. Lo egiteko zo nahi da. Dinot, lortzen mazu. Audio bat edo, jartzen zara hola eta... Berez ez da lo hartu behar, baina hori lortzen dute askok. Paulek sekula ez. Nik ez. Ez. Espiritualtasuna eta hori... Gutxi. Bueno, eroglifikoak asmatu bai, hori bai. Hori bai. Une oro, irutik iru, eta badator lehenengoa, denpara. Lasai egon, ez nago? Beterre... Garfildre... Betez? Bestera batera? Aserre... Osondo? Wow! Osondo! Eta gainera Garfil katua ezagutu dugu. Garfil beteta, ase eta renota. Honek jaten zuen lasaña, ez da? Bai. Bereziki lasaña zalea zen Garfield. Dana. Baina bazuen, ez? Kapitxo hori lasainekin. Homen hori ez zaio gustatzen, ez da? Hemen, bate mati? Ba, ez da nire gustuko nataiku, Ez? Bueno, badago hau hau eta hauz. Idatziko diot poesia bat lasañari ere. Etxeko lanak pilatzen, Bigarren eroglifikoa denpara. Nork egin du alako... Nastea.
Nas. Baderantzunaren zati. Nastaketa, naskoa. Bestera batera. Naspilla. Bai. Bai. Zorioaren ikurra na. Eta aspilla. Asko be bai, baina pila. Nork egin du. Alako naspilla bikain. Zondo, Paul? Hirugarren hieroglifikoa. Badator. Denpora. Zientzialariak ez dute. Tefrogatuna. Teori. Vale. Teori frog. Vale. Teoria froga. Vale. Teoria Froga. frogatu. Vale. Teoria. Teoria frogatu behar. Vale. Teoria frogatu, bai. Bai. Irakurtzen hasiko gara. T letra hori horia zen. T horia, frog, igelari ingelesez Charles hirugarrenak. T horia frog, atunarinak enduta, atu. Zientzialariek ez dute teoria frogatu. Teori frogtuna... Ez dakit zientzialariak zertan aritu diren, laborategia, baina ekarrezatela pizka bat hortik. 80 puntu, zondo! Idaia Julen, seguen txanda? Beste hieroglifikoek zegoten zarie. Ensaiatzen. Berotzen. Zeuenak, iaz matze ditugun, lehenengoa denpora. Nork esan dizu? Kolpe, eserra... Xerra baderantzunaren zati. Kolpe ez. Ukabilkada. Zer da? Ukabilkada, ez da? Ez da ukabilkada, bada, baina... Besoa. Zer egiten dio? Joserrak. Bale, hori bai. Hori bai. Nork esan dizu Joserrak? Jo, ukabilkada bat. Bai, bazen, eta kolpea be bai, baina joten ari da, eta xerrak. Osondo. Ze mina, goiko irudi horrek, Bai. Ikuste hutsarekin. Bai. Bai. Erto? Batetik bat. Iabitik bi. Denpora. Mesedez, argi eta garbi. Izar... Izar, razi. Bale? Errazi. Adierazi... Bai, adierazi. Adi, zeinu, trafikoko zeinu horrekin adi esaten dugulako. Adi, izarra, alderantziz. Asti, adierazi, bale? Zondo, Gero mereziki lasai orain, igual esan dizut oso espresio bazara eta arizara zure burua... Ez. Zentsuratzen, ez, Alden gizan, egiten du. Hirugarren hieroglifiko dator, denpora. Pauso jarraitu. Erreta, erreketa. Ia? Ean, erre... Ean, erre... Erre baderantzunaren zati. Erre eta... Tabe bai. Erreta. Pauso jarraitu erre. Erre... Erreta. Erreaken... Erreta. Errezeta. Errez. Errez egindako bat. Errez, Auskalo. Pauso jarraitu ardira errezeta, gaurren hau egin, gero bestea moztu, gero bestea berotu. Bueno, ez zaigu errezeta txarratera dena, Bi asmatu da, 60 puntu! Eta esaldi bihurriak orain, ez da errezeta makala hau, Paulek eskuak igurtzi ditu, meditatu ez, baina gorputz aktibatu bai. Bai, izerdiagatik bat. Bai? Zer dituzu, eskuak izerritan? Bai. Iskandak. Bero egiten du platoan, edo oso fuerte ari zara pentsatzen? Nik uste hotz handia daukadala horregatik nabilela izerditan. Hotz handia daukazu eta eskutatik izerritan ari zara. Hori da. Sekulakoa da. Bai, hori pasaten da. Bai, Urduritasune gazeta. Txiste bat izan da. Guazen demora! Banku baten. Ez? Banku bat. Banku? Banku kontu. Kontu. Baten. Ez? Banku kontu. Izenaren. Ez, banku kontu. Mota baten. Izenaren. Bai? Zati bat da. Oso ondo hori bai! Zerritan, nik. Ogalak. Demora. Filosofian. Bai? Dualismoa. Ez, aurretik bogal bat. Ez da. Idealismoa. Eta impresionismo. Ez. Peta gero. Empirismoa. Horrelako bi dira. Bai! Bale. Oso ondo. Zoragarri. Oso ondo. Ikain. Rongo antolatuko dugu? Bai. Ia ba, demora. Honi esker. Honi esker. Kargatzen. Ez, honi esker. Pizten. Pizten. Edo kargatzen. Pizten.
Dugu argia. Honi esker pizten. Edo kargatzen. Ez, pizten. Pizten dugu. Ez. Pizten da. Da. Telefonoa. Ez. Argia. Argia. Edo kargatzen dugu telefonoa. Telefonoa bai! Oso ondo! Bai, guztia posible dalako, baina oso ondo. Irutik iru. Eskuak ondo, Paul? Segi horretan. Bogalak, demora. Ondartzatik. Ondartzak. Ondartzak, arrakasta. Ez da arra. Arriz. Arriskutsu. Bilakatzen. Dituen. Zer? Ez da, Itxaski. Iru. Oso arrastona. Iru, 80 puntu. Eta banku kontu mota baten izenaren zati bat da, filosofian, idealismo eta empirismoa horrelako bi dira, honi esker pizten dargia edo kargatzen dugu telefonoa, zeri buruz ari gara. Korrontea. Hondartzan itxasoko ur mugimendua, ikus dezagun. Oso ondo! Komodina, bizain! Oso ondo! Korrontearen kontra burrukan, zuek, Idoia, Julen? Horintxe bai. No, ega bestaldean ez dagoela olatu makala, Baina berdindu daiteke. Komoina lortu ere bai, sokatira polita ikusteko. Prest? Pazen. Ia, lehenbiziko, demora. Osagarria, Gehienetan. Gehienetan. Itxurakoa, lauki. Gehienetan. Da. Gehienetan lauki, esan duzu lauki. Lauki. Lauki itxurakoa, da. Ez. Den. Jantzien osagarria da. Hori bai. Ondo! Ez zen oso luzea eta eskerrak. Babatu gara zeran eta, baina batetik bat. Bokalak orain, denbora. Erabiltzai. Ez da, Irabazleari. Janzten diote zaldibiko bertso txapelketan. Wow. Hori da. Eta Julenek esan dugu listo. Bani isilik, ez da? Vale. Itzegin orain, denbora. Jolas, payaso ezagun batzuek. Egiten dute horrelak, jolas egiten dute horrelako payaso ezagun batzuek. Horrelako batekin. Egiten dute jolas. Oso ondo. Bai, egia esan Idoia ari da... Makina. Idoiak erakusten du bidea. Segi bokalekin ere beste egiten, bai? Denbora. Horrek. Ez da o. Horrek. Ez da ar. Arrik. I. Ez da ir. O. Ez da hor. Ur. Ez da ur. A. Erriko. Zein. Zoko. Aurreti bi bokal. Auzoko. Jaietan. L eta gero bokal bat. Olimpiadan. L eta gero bokal bat. Lepo. Hori bai. Iru. Lepoaldean. Idoia, Julen, 80 puntu. Gehienetan lauki itxurakoa den jantzien osagarria da, irabazleari jantzten diote Zaldibiako bertso txapelketan, payaso ezagun batzuek horrelako batekin egiten dute jolas, zer da? Zapia. Zapia, ikus dezagon. Oso ondo, komodina! Bikain! Herriko zein auzoko jaietan Lepoaldean, gero irakurri duzu denporaz kanpo eraman oiden elementua da. Oso ondo! Zapiarekin egiten du jolas jendeak, sokarekin ere bai, Eta hemen jolasa dago, Aitorrak eta Paulek 200 puntu eta komodina, Idoiak eta Julenek 200 puntu eta komodina berdinketa. Soka zuri aurrera edo atzera, orain txikusiko dugu, sokatirera goaz. Etorri berri, Idoia, Julen, zeuek, eta zeuek hasiko zarete erantzuten. Komodina, erabiltzeko, daukazue, hasiko gara? Bai. Guazen, denpora. Zein koloretakoak dira kafe landarearen loreak? Horiak. Zuriak. Zein kiroletan aritu zaitezke tximeleta eran? Igeriketan. Bai. Aitor, Paul, denpora. Zein erlijiotan da sakratua Ganges ibaia? Budismoa. Hinduismoan. Zein euskal lurraldetan dago Beire? Zuberoa. Nafarroan. Zein margolari espainiarrek margotu zuen Meninak kuadroa? Velázquez. Bai. Diego Velázquezek. Idoia, Julen, zeuen gara batoz, eta denpora. Aurren kantan, zertzen Paristik zetorrena. Artista. Bai. Aitor, Paul, denpora. Euskal Herriko zein hiritan dago Buruileria plaza? Iruñan. Gasteizen. Zein kolore darama Alemaniako banderak erdian? Gorria. Bai. Beltza eta horiarekin batera. Ondo. Gorriak ikusten bitaldeak ere. Idoia, Julen, aurre hartuta, Eutxigatik. Eutxi? Apur horri ere. Eutxi aldeari, animo.
Guazen denpora, ze frutu lehor erabiltzen da mazapana egiteko? Kakahuetea. Almendra da. Zenbat kidek osatzen dute eskakeitan taldea? 8. Bai. Aitor Paul, denpora, zein euskal kirolarik ezarri du marka berria teide mendatera igo eta jeisten? Komodin. Oiana Kortazar izana. Komodin arabilita. Eta atzetik galere. 98 segundo faltan. Idoia Julen. 50 puntuko aldea eta komodina ere zuen alde. Guazen denpora. Musean zure karta guztien baturak 31 puntu edo gehiago ematen badu, zer izango duzu? Jokoa. Bai? Aitor Paul, denpora, nola izena du Mauriziaren omenez egin den dokumentalak? Paso. Aire, zer neurtzen du kronometro batek? Denbora. Bai? Eta gure kronometroak dio 54 segundo. Falta direla sokatira amaitzeko. Idoia Julen, ondo alizarete, segi hortan. Denpora, norantz hasten da estalagmita bat. Lurrerantz. Gorantz, zein koloretakoa da gizonezkoen realeko bigarren ekipamendua? Horria. Beltza, zein urtetan bateratu zen ibilgailuen matrikulak idazteko modua Europako Batasunean? Komodina. 2000 urtean. Ondo. Komodina, olena berabiltzak ere kalterik ez. Zuen eragingo. Aitor Paul, aurre hartuta. Baina zena akatsik egin. Guazen, zein errain prestatzeagatik da famatua Orioko Xixario jatetxea? Globoa. Bizigua, zein eremu artistikotan erabiltzen da metronomoa? Musikan. Bai. Ega Xixariok baduela horrela izen erdi hasi erra edo. Globo arraina. Bizigua bertan. Eta banatuta dago, kontua, Idoia, Julen animo. Denpora, zein herrialdetan jaio zen Rasputin? Errusian. Bai? Aitor Paul, denpora, zein idazlek sortu zuen Amaia Espeldoi detektibearen pertsonaia? Paso. Itxaro Bordak, zein animaliak egiten du irrintzia? Zaldiak. Bai. Idoia Julen, denpora, zein kolorerekin lotzen da Argentinako abortuaren aldeko aldarria? Berdea. Bai. Aitor Paul, denpora, zein da risotoaren osagai nagusia? Arrosa. Bai? 50 puntuko aldea, berriz ere. 9 segundo, Idoia Julen aldela zuzen erantzun. Guazen, denpora, zein herrialderen hiriburua da Ulan Bator? Mongolia. Bai. Aitor Paul, denpora, amaitu esara zaharra, usteak? Herri ustel. Bai. Hau da, egon ezina, Julen? Uste dut sailkatu zaretela, ja. Ikusi garko, Ba, ez bada. Guazen, denpora, zein panpina ezagunen izen osoa da Barbara? Barbi! Osondo! Amaieran arte arnazik ezin hartu, baina orain bai. Aitorrak eta Paulek 184 puntu, Idoiak eta Julenek 216. Aitor Paul, berdin duta iritsi gara, sokatirara, baina gaur finalik ez, zemuz, ala ere? Ondo. Ondo, zagun lekutxu hartuta miluzen erosoia. Bai. Gustora, eta urrengoen zebukaz egoteko beste aukera bat. Geube pozik, haupa mutilek. Oigoten, arte. Idoia eta Julen! Sondo, Bigarrenean, bai, konkistatu dugu finala. Lehenbizikoz diru pixka bat irabazire, bai? 216 euro zuena dira, behon deizuela. Hori da keinua, ez da, Julen? Ongi, ez? Ongi. Bai, sagarotegi bat. Bai, zenbatentzat? Kubiondako. Bai, oso ondo. Hortarako, bai. Eta ze sagarrotegia, kupela diruz beteta baitaukagu. Zakuan jokoan entzun, 23.506 euro. Idoia Julen, sagardotegien naizuie? Sagardotegiak ditugu zuentzat. Eta adi, sagardoaren lurraldea izeneko eremuan geratuko gara. Euskal Herri osoan daude sagardotegiak noski, baina sagardoaren lurraldea izenekoaren barruan 3 hauek, adi. Astigarraga, Usurbil, Hernani. Ondoren azalduko diren sagardotegiak. Zein herritan dauden? Asmatu beharko duzue. 100 segundoko denpora. Izango dugu, sorte honon, Idoia Julen, zakua bete-beteta daukagu miluzen, denpora. Aialde Berri. Euskalo. Usurbil. Bai, vale. Vale.
Akarregi. Dona, katona. Zelaia. Hernani. Bai, Hernani, Igual Astigarraga. Bai, igual Astigarraga, zoaz. Astarbe. Astigarraga? Hernani. Astigarragan dira 30 bat, ziarri Astigarragan. Bai, Hernani, antzeko. Gurutzeta. Astigarraga. Ez, hau Hernani, ez, Usurbil. Ez. Oi, Jolen. Hernani. Bai, Iozkadak. Zapiain. Hau Astigarragan dago, ez? Bai. Hau bai. Hau handia da, Etxeberria. A ber, Usurbilek ditu gutxi. Baiarri bat edo. Zazpi dira, hau da azkenekoa. Jo, ni pikipintza edo espero nuen, aurrekoan. Ja. Hortxe. 30 segundu ditugu. Ze, aldaketaren bat. Ez dakit. Astigarragan daude, vamos, apunta pala. Ja, baina, zer. Eta horrelako banaketa bat eginen dugu. Pasatuko dugu ez dakit, Etxeberria Astigarragara. Nik Hernanira, igual. Aurrekoan niri nintzen ikusten sagartegia. 10 segundu aldatuko dugu? Baten bat? Etxeberria Astigarragara. Etxeberria. Hartu, venga, aldatu. Aldatu egingo dugu Usurbiletik Astigarragara. Beste aldaketarik? Inon bidizpideri. 3, 2, 1. Denpora. Ze zagardotegi, ezagutzen duzu, Ipitza. Ipintzan egon ginen aurrekoan. Eta Zapiain ere, bueno, sagarda da mitikoa, eta hori handia dena da. Bai. Jasta. Ezagunak dira, hala ere. Batzuk, Astigarraga, Usurbil, Hernanin... Akarregi. Hernanin dagoela. Esan dugu. Bai? Oso ondo, industrialde bat hartzen du egun, berak kokatuta dagoen eremuak edo auzoak, urte osoan zabalik izaten da gainera. Denboraldiz kanpo ere joateko aukera, Akarregira. Aialde berri. Usurbilen. Bai? Hori aibai ertzeko sagardotegia asteazenetik larun batera afaltzeko, eta larun batetan eta igandetan, bazkaltzeko aukera ere izaten da apirilera arte. 23.506 euro. Miluzen. Jokoan. Zapiain. Sagardo oso ezaguna, sagardotegi oso ezaguna Astigarragan. Leku dotorea, 16. menditik, edo mendetik, sagardo gintzarekin harremana duen etxea Zapiain. Zemo, zure zita beste gunean Zapiainen? Ba, oso ondo, eta topo egin nuen agin labururekin, ipintza aipatu duzue, ipintzako agin laburu. Zapiain sagardotegian? Baita ere, dena lotuta dago, sagardoaren lurraldean. Ba beste bat eta trukakia, agertuko zaigu. Eta Etxeberria, sagardotegia, zalantzak egin eta gero, leku zaldatu eta Astigarragara eraman dugu, zuzena da? Oso ondo. Laketa ona, 80ko hamarkadan hasi ziren Etxeberrian sagardo egiten, bertatik Donostiako badia ikus omen daiteke. Zelaia, Astarbe eta Gurutzeta, trukakia, erabiliko dugu? Korrera utziko nuke. Nik zelaiaz nuke aldatuko, beste biak ez dakit. Utzi horrela, si eski ez dakigu zertan gara. Aurrera. Ez dugu erabiliko trukakirik. Ez. Beste gualdaketarik egingo. Astigarragara goaz, Astarbe, sagardotegira. Bai? Oso ondo, herrigunetik oso gertu dagoen sagarotegi Astarbe 8 hektarea sagasti ditu. Lehiaketa, jakintza eta sortea. Ea bat. Izaten da, hau. Ni jakintzara egunero noa, ber kontatzen du. Jakintza behar dalako baina sortea, be bai. Sortera joaten zarete egunero, ez horren beste. Zelaia sagardotegia. Ezaguna, sagardoa be bai. Bueno, sagardo sale garen ontzat danak dira. Bai, hori ere ia. Zelaia, sagardotegia, Astigarragara goaz. Zuzena da? Oh! Alderantziz izan ditugu, Zelaia, Hernani eta Astigarragan.
Baina nahikoa, ez dago txarto bigote, Idoia eta Julen. Gaur, Sagarotegira joateko 216 euro irabazita. Eta beste batez txotxe egiteko aukera, Miluzen. Ados, bikote? Hasi aukerak egiten, Eta zuek, aukera, gauero, Miluzen. Zegoen zaino gongo gara. Agur!